Kaixo, bideo honetan azalduko dut zer dan zuzen ukitzailea eta zuzen normala. Hasiko gara zuzen ukitzailearekin. Eta begira, horretarako grafiko bat jarri dizuet hemen. Funtzioa ikusten dozue urdinez margoztuta, eta funtzioan zehaztu dut puntu bat, x azpi 0, y azpi 0 puntua. Orduan, zer izango litzateke fx funtzioaren zuzen ukitzailea x azpi 0, y azpi 0 puntuan? Larrosaz margoztuta dagoen zuzen hau. Zergaitik deitzen diot oneri zuzen ukitzailea? Funtzioa ukitu egiten duelako puntu horretan, baina bakarrik puntu horretan. Hori da zuzen ukitzaile bat. Funtzio batek zenbat zuzen ukitzaile ditu? Infinito zuzen ukitzaile izango ditu. Zergaitik? Funtzio batek infinito puntu dituelako, eta puntu bakoitzak bere zuzen ukitzailea dauka. Hau da, hemen kokatu beharrean, imaginatu hemen kokatzen garela. Orduan, puntu honen zuzen ukitzailea izango litzateke funtzioa ikutu egiten duen zuzena puntu horretan bakarrik. Hemen kokatzen baldin bagara, honen zuzen ukitzailea izango litzateke hau. Hemen kokatuko bagina, hemen horrela gutxi gora bera. Ikusten dozuen bezala, funtzioaren puntu bakoitzak bere zuzen ukitzailea dauka. Eta funtzioak infinitu puntu dituenez, esan dezakegu funtzio batek infinitu zuzen ukitzaile izango dituela. Bagoaz orain, komentatu beharreko bi ezaugarriekin, oso garrantzitsuak. Begira, x azpi 0, y azpi 0 puntua, funtzioaren eta zuzen ukitzailearen puntua da. Hau da konpartitzen duten puntu bat, puntu honetatik pasatzen da funtzioa, baina baita ere zuzen ukitzailea. Orduan, puntu hau da komunean daukaten puntua. Bigarren ezaugarri garrantzitsua maldarekin erlazionatuta dago. Begira, zuzen ukitzailea zuzen bat da, orduan badakigu bere formula orokorra izan behar dela i berdin mx gehiene. Eta badakizue m parametroa dela zuzenaren malda. Orduan, zelan kalkulatu dezakegu zuzen ukitzailearen malda? Begira, funtzioaren deribatuaren balioa, puntu honetan, izango da puntu horretatik pasatzen den zuzen ukitzailearen malda. Errepikatuko dut barriro, funtzioaren deribatuaren balioa puntu batean eta puntu horretatik pasatzen den zuzen ukitzailearen malda bardinak dira. Orduan nik, malda hau kalkulatu nahi baldin badot, zuzen ukitzaile honen malda kalkulatu nahi badot, egin beharko dodana izango da, puntu horretatik pasatzen den funtzioaren deribatuan ordezkatuko dut puntua. Eta horrela lortuko dut maldaren balioa. Orduan, apuntatuko dugu, bestela ahaztuko zaigu, funtzioaren deribatuan ordezkatzen baldin badot puntua, lortuko dodana izango da puntu horretatik pasatzen den zuzen ukitzailearen malda. Orduan, honek dira bi ezaugarri garrantzitsuenak. Orain bagoaz ikustera zer dan zuzen normala. Askotan zuzen ukitzailearen kalkuluaren ostean eskatuko digute zuzen normalaren kalkulua egitea. Eta, hemen margoztu dizuet gorriz zuzen normala, Eta, zer da zuzen normala? Bada, puntutik pasatzen den eta zuzen ukitzailearekiko perpendikularra den zuzena. Orduan, bi baldintza horiek bete behar ditu. Puntutik pasatu behar da, eta gero izan behar da zuzen ukitzailearekiko perpendikularra. Zelan kalkulatzen dugu zuzen normalaren malda? Begira, gogoratu behar ditugu pare bat gauza. Hasiko gara, gogoratzen zer gertatzen den paraleloak diren bi zuzenen artean. Paraleloak diren bi zuzen daukate komunean malda. Honek malda berdina daukate. Baina, zuzen normala eta zuzen ukitzaileak ez dira paraleloak, dira perpendikularrak. Orduan, zer gertatzen da perpendikularrak diren bi zuzenen artean? Ematen da ere malden arteko erlazio bat, baina ez da erlazio berdina. Ez da malda berdina daukatela. Zein izango da erlazioa? Begira, L bat zuzena eta L bi zuzenak baditugu, begira, L bat zuzenaren malda izango da minus bat zati L bi zuzenaren malda. Hau da, betetzen den erlazioa. Orduan, guk jakin da, perpendikularrak diren bi zuzenen malden artean dagoen erlazioa hau dala, zer gertatzen da, zuzen ukitzailearen malda ezagutzen baldin badot, zuzen normalaren malda kalkulatu dezakedala formula honen bidez. Egingo dugu orain adibide bat hurrengo diapositiban.
Bueno, ariketa honetan ematen digute funtzio hau, kurba hau, kasu honetan ikusten duzue parabola baten bidez adierazten dela grafikoan, eta esaten digute x berdin 2 puntuan kalkulatzeko zuzen ukitzailea eta zuzen normala. Bueno, egingo dizuet egin beharreko lanaren eskema bat, bale? Imaginatu, parabola horrelakoa baldin bada, bai? Eta x berdin 2 puntua hemen baldin badago, bai? Hau nahiko txapuzeo da, baina da ulertzeko besterik ez zer egin behar dugun, bale? Orduan, hemen daukagu funtzioa. Eta hemen daukagu x berdin 2 puntua. Bueno, zuzen ukitzailea izango litzateke funtzioa ikutu egiten duen zuzena puntu honetan. Orduan, gutxi gora bera, izango litzateke horrelako zeo zer. Hau izango litzateke ukitzailea. Zer izango litzateke normala? Normala izango da puntu horretatik pasatzen den zuzena, baina aldi berean zuzen ukitzailearekiko perpendikularra dana. Orduan gutxi gora bera izango litzateke horrelako zeo zer. Hau izango da zuzen normala. Vale? Honek dira kalkulatu behar ditugun zuzenak. Orduan, hasteko kalkulatu behar dugun lehenengo gauza da puntua. Hau da, puntuaren koordenada bat badaukagu, badakigu xaren balioa puntu honetan dala 2, baina ez dakigu zein dan iren balioa. Orduan, zer da egin behar dodana edo zer da egin dezakedana? Ukitzailean edo normalean ezin dut ordezkatu ez ditudalako bere funtzioak edo bere formulak, ez? Baina puntu hau bada ere bai kurbaren puntua eta kurbaren funtzioa ezagutzen dut. Orduan egingo dodana izango da x berdin 2 funtzioan ordezkatuko dut. Vale? Orduan, x berdin 2 funtzioan ordezkatzen baldin badut, ematen dit 2 ber 2 ken 5 bider 2 gehi 6. Lauken 10 minus 6 gehi 6, 0. Beraz, 2, 0 puntuari buruz hitz egiten ari gara. Vale? Vale, orduan badaukagu ja puntua. Zer gehiago behar dugu? Zuzen ukitzailearen kalkulua gaude egiten lehenengo eta behin, Behar dugu zuzen ukitzailearen malda. Vale, eta zer dakigu zuzen ukitzailearen maldari buruz? Zuzen ukitzailearen malda eta funtzioaren deribatuaren balioa puntu horretan bardinak direla. Orduan, deribatuaren balioa kalkulatuko dut puntu horretan. Horretarako, lehenengo eta behin, deribatu behar dut funtzioa. Da, 2x ken 5. Eta ondoren egingo duguna izango da, deribatuan ordezkatuko dugu puntua. 2 bider 2 ken 5, hori izango litzateke, minus 1. Bale, orduan badakit, nire zuzen ukitzailearen malda dela minus 1. Orduan, ezagutzen dut puntua, ezagutzen dut malda, eta badakit, zuzen bat denez, formula hau jarraitzen duela. Orduan, egingo dudana izango da, ordezkatuko dut puntua eta ordezkatuko dut malda funtzio honetan. Izango litzateke 0 berdin, minus 1 bider 2 gehiene. Orduan, orain, minus 2 hau pasatzen badut beste aldera, n berdin 2. Beraz, nire zuzen ukitzailearen funtzioa izango litzateke i berdin minus x gehi 2. Hau da, zuzen ukitzailea, Zuzen ukitzailea jarriko dut horrela. Vale, orduan, orain kalkulatuko dugu zuzen normala. Zuzen normalari buruz zer dakigu? Dakigu puntu berdinetik pasatzen dela, hau da, 2-0 puntutik, eta bere malda ez dugu ezagutzen, baina kalkulatu dezakegu. Nik badakit, zuzen normalaren, jarriko dut horrela, zuzen normalaren malda izango dela minus 1 zati ukitzailearen malda. Bai? Orduan, izango da minus 1 zati minus 1, ze zuzen ukitzailearen malda da minus 1, honek ematen du plus 1. Orduan ja, jakinda, puntu honetatik pasatzen dela eta bere malda dala 1, egingo duguna izango da, zuzenaren formula orokorrean ordezkatu. Hau da, geratuko zaigu 0 berdin, 1 bider 2 gehiene. Plus 2 hau pasatzen badut beste aldera, minus 2 berdin n, beraz nire zuzen normalaren funtzioa, izango da i berdin x ken 2. Eta hau izango litzateke zuzen normala.